Kaixo, kaixo nire super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen superbotereak azten-tazten, zuen bizitza sortzen, espero dut baietz. Baldakizu animalien eta gizakien arteko diferentzia bat? Zeiten dute orein batzuk lehoia jatera doanean, oreina jatera doazenean lehoi batzuk, estres batean korrik hasten da eta lehoiak despistatu dituenean, hortxe jarraitzen du berriro ere, lasai-lasai belarra jaten. Gizakiak ordea, zerbait itxusia edo estresagarria gertatzen zaigunean, egunak eaman ditzakegu hortan pentsatzen. Gehiago jakin nahi baduzu diferentzien artean eta superboteren artean, gelditu nirekin, aurrera supertxikek eta superfamilia. Ezaztu, trilogia ederronetan eukiko dituzula super sekretu guztiak, zuen txikien eskura, oraintxe, zertaizea itxoite. Zer pasatzen da, ezin dugunean arreta jarri, zerbait txarra pasazeigunean, hortxe daramagula orduak eta egunak, hortan pentsatzen demagun, gure lagunek isolatu egin gaituztela. Eta horri bueltaka gabiltzala, gure gorputza gaixotu daiteke. Animaliak ez daude bueltaka bagian duela 2 hilabete gertatu zaienekin eta ez daude etorkizunaren beldur. Gizakiak ordea, bai, eta gainera, memorian gordetzen ditugu gertatu zaizkigun esperientziak. Eta oroitzearekin bakarrik berriro estres puntu hori sentitzen dugu. Gizakiak beti gaude kanpoko munduaz pendiente egon beharrean, gure barrukaldeari begira, lasaitasun horretan. Beti gaude pentsatzen gure gauzetan zer daukagun, berdintzait jolasak, dirua, lagunekin pentsatzen, bisitatu dugun gauzekin, arazoetan. Gure errealitatea hobeto kontrolatzeko barrukaldera bueltatu behar gea, gure pentsamendu eta sentimenduez jabe egin behar gea. Begiratu eta jabetu zer ari gean pentsatzen. Gizakiok gorputza behar dugu ingurunea eta denbora. Bestela ez gea sentituko garena. Probatu behar dugu pixkatxo bat gehiago astutzea nortzuk garen eta askeago sentitu. Probatu egunean pare bat aldiz, astutzen pixkatxo bat ze pertsonaia zean. Gorputza astu, astu gurasuak, astu lagunak, astu eskola, esperientzia berriak izateko eta pentsamendu berriak izateko esperientzia hau oso ona da bizitzea. Beti gaude itxatxita pentsamendu berdinak, ingurune berdina, denboraren pendiente, probatu zazu eta kontaidazu esperientzia sentitu libre. Astu zure pertsonaiaz. Zein izan nahi duzu benetan? Animaliek ez dute botere hori. Guk bai. Eta erabili dezakegu. Joan eraikitzen nahi dezun pertsonai hori. Idatzi zazu nola izango zean ere besteekin jatorra, atsegina, lasaia, egintzazu hau eta kontaidazu zer sentitzen duzun askeago, esperientzi bitxia, idatzi oso pozik irakurriko zaitut. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Volumena, gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, txik, txiki, ban, buelta, da bueltak eman, ban, akabu bako, dantzan